denbora zarra bukatu da, eta badator denbora berria. Hilda eguzki zarra, jaio da eguzki berria, aur bat bezala. Hau da hau zoriona. Bai, ni naiz gu garelako. Eta adarrak banatuko dituzte, su berria piztuko. Hilda eguzki zarra, jaio da eguzki berria, aur bat bezala, hau da hau zoriona. Eta han agertuko dira, gure Olentzero eta gure Mari Domingi. Eta elkarrekin abestuko dute aurrari abestia denok ezagutzen duguna. Olentzero joan zaigu mendira lanera, ikasegiten ziuarekin ikatsegitera. Aditu duenian aurra jaio dela. Aurra jaio dela. Jaio da eguzki berria, aur bat bezala. Hau da hau zoriona. Ta gaur egunian horregatik ospatzen dugu jaia. Denok argi berria eduki dezagun. Elkarrekin partekatu. Hau da hau zoriona. Horra Mari Domingi begira horri, gurekin nahi duela herrira etorri. Gurekin nahi baduzu herrira etorri.